Eguerdion eta ongi etorri beste aste batez txorienera. Gaur, astelena, badakizue, gozoen eguna, gaur, zigor, nere saltxan. Bai, eta pentsatzen egon gara, lantzaldeakin hitz egiten egon gara, eta zati ez digo ditzen armintzen eguna, oro astelen, armintz astelenak, ero... Gustaki, politxa. Eta hori, gero, zu biharko egunean nagusia zanean da, eta zure seme alebe eta zeteko, ni nire eguna neukana, telebistan, eta ez egun bat, baizik, eta asten egun bat, Eta zenbat egun duten. Onena, astelena. Bai, hori da. Bueno, gaurko errezeta nahiko erreixa, Bai. eta batez ere gozoa eta freskoa. Ni pentsatzen dut hau, igual eguzkitsu egun batean, edo beroa egiten duen egun batean, oso ondo etorriko dena. Izango da, mus bat, limoizkoa, ahabi konpotarekin. Eta zuk, Zigor? Ba, nik, hiru gauza esango iziz. Sagarrak, ostoria eta kanela. Kombinazio horrekin, txarra zerrezi. Ezinezkoa. Baina haitu, holako ostore, sagar tarta bat, lore batzuk, itxura, oso erraza dan zerbait, umeekin egiteko polita dana, jateko gozua dana, eta, bueno, izena hola jarriko du, ez? Sagar eta ostore lorea. Hola utziko du, baina zerbait, tontakeri bat. Oso ondo. Ikusiko dugu. Hori da. Baina hori da, musarekin hasiko gara, eta horretarako osagaiak eta prozesua horrelaxe. Gelatina hostoak urrotzean jarri hidratatzeko. Gorringoak azukrarekin irabiatu zuritu arte. Zukua eta limoi arraspa gehitu, nasketa hori maria bainuan edo su motelean pixka bat berotu, eta gelatina ondo xukatu eta aurreko osagaiei gehitu disolbatu egin arte. Ondoren, esnegain hotza arrotu eta esnegain limoi kremari gehitu. Azkenik, ahabi saltsa prestatzeko, ahabiak azukrarekin, limoi zukuarekin eta ur pixka batekin 5-8 minutuz sutan utzi. Zigor, horrelaxe egiten da, nahiko erreixa, eta horretarako limoiarekin hasiko naiz, limoi zukuarekin hasiko naiz, eta lehen da bizi egingo dana, arraspadura, ona sartu, eta ondoren zukua bertara bota. Berotu gure krema egiteko, hau izango da gure musaren oinarria. Gero, zukua atela behar duzunean, utzidazu esperimentu bat egiten, ze, bakizu hor guri sare sozialetan eta agertzen dira gauza teknika berritzaileak eta bat ikusi dut, ez dakit ateratzen dan, horretarako zerbait oso teknikoa behar duzue, txotx bat behar duzue, eta txotx honekin bideo hori ikusita ematen du, nola saltzen duten gaur egun limoi zuku oloan potetan bada, saltzen dutela potetan, eta hola txorrota bat ateatzen da. Berdina, txotx honekin nik lortuko limoi horretatik. Eta... Zuk uste duzu, aterako dela? Ikusiko dugu, ez? Gu nolako frobatzea gustatzen dugu. Guk hemen izan genuen atal bat, duela 2 urte erozala, Instagrameko errezetak hartzen genituen, eta beraiek erakusten zituzten moduan, eta hor batzuk ateratzen ziren da, bestatzuk ez. Egia da hor gertatzen dara zuk, espazara sukaldaria, zuk osogi ezaren hortan zu batzutan sarean ibiliko zara, eta ikusiko dituzu gauza batzuk eta esatezu. Temperatura horrekin da, denbora horrekin hori ez da ateratzen. Zuk badakizu, baina beste nik lagunak egiten dute, saiatu naiz, eta tipo hori atatzen zaio superrondo, eta nik erorin zitzaidan dana. Ez dauka filtro horretan. Eta guk olako ekartzen genituen da, esaten, hau lagunok egitean nahi baduzue, beharko duzuena da, labean, 120 beharrean, 150 jarri, eta 20 minutu beharrean, 50 minutu. Segia da, hor dana oso politia ikusten da, oso erraza da, baina Gero, benetan, horre... Egia da, Instagramen danatatik dagoela, egian, esan dezun bezala, gauza batzuk, baina gero beste batzuk ikusten ditzezu, eta asko gainera gaur egun inteligentzia artifizialaren bitartez ikusten diran bideoak, batzuk ikusten dira, ez direla egitazkoak, baina beste batzutan basaten duzuna. Ez dakizu egia dan, ez dan egia, eta gu hemen txorienen, katoz, erakustea ea egia den ala ez. Hori, eta gauzatu, guk egiten ditugu, guk behitzen ditugu gaizki, eta gaizkiten dugunean normalan erakutzen dugu, ez dugu lan, zein ditugu txapuzak batzuk ere, eta gauza naturalen behar dira, eta ikasi azkenean nolan ikasten da, zu badakizu zerbait, ez dala, gordina geratzen zaizula, bizkotxo bat, 35 minutu sartu izkiozulako, urrengorako ikasiko zu,
behar, eta sartu beharriko dizkiozula, eta frogatzen joan beharko, eta horrek tamalez ekarriko izu, bizkotxoa asko egin behar izatea txean, zego horra, zeingo dugu, baina, bueno, beti egoten da familian norbait sakrifikatzen dana, zuatik. Limoia prest nik zulat? Nik ja prest. Vale. A ber, nik bat hartuko dizut, Berez, agertzen da, tipo bat hartzen du, eta hemen punta da ontokian, txotx bat sartzen dio, hor, sartu ondo, barrura, zulotu egiten du ondo. Nik bestek, bazpare, bai, zuk ekarri zuelan, zukatzeko dailo, Vale. Bueno, nik hemen zulatu diot, adi, Luis, bano bat da. Ostra, gero indar asko dauka tipoarek, ze benetan antxotxar. Bideoan ez da horrela asiateatzen ez da? Bueno, epa! Atera da. Bueno, baina hori bai. Atara dio limoi honek daukan erena. Horein nik uste dut, hor gaiu berezi hau, uste dut sekule ikusi, Hobeto funtzionatzen dela, ez da? Segi horrekin, da ni limoi kontu egarriko izkizu, eta bestela nik egiten dutena da, ez baldin badaukazu tresna hau, edo momentuan ez baldin badaukazu, zulatu pixka bat, hori da, labanarekin, edo sardeska baterekin, eta horrela, behintzat, hobeto ateratzen da. Eta gero, niretzako referente badana, holan telebistako sukaldarien artean, ni gustatzen zait, komunikatzaile oso nadalako, Jamie Oliver. Jamie Oliver gaina dauka irestontzi bat oso ona, limoia zukatzen du beti, eskua jartzen jolan, eta ezurren bat hemen gehatzen zen, besten bat hortik, hasiren batero, beti ies egiten dio. Baina beti holan, eta nire amak eta zekina eskua, bueno, suposatzen da eskuak garbiak izango itxula. Nik hori egiten dut asko, arrautzentzako. Arrautzak zuringoa gorringotikan banatzeko, horrelaxe oso ondo balio du ere. Horto eskura bota, nuen ikusi nuenik, gozotegi batean, zeukaten sistema bat, arrautzak kraskatzen jute zan hemen alde batetik gozo gila, plan, eta holako hemendik zeukan, holako bidetxo bat, erortzen juten zan, eta bidetxo hortan zulotxoa zeuden. Orduan, zuringoa hemendik erortzen juten zan, eta bestaldean gorringoa bukatzen zuen. Eta zan, hauxe asmatu dute. Hauxe zigorrek atera duen zukua. A ber, zenbait gehiago atatzen. Pixka bat gehiago badago, Zigorrek indarrik ez daukalako. Hau edozein euskaldunak hartu eta zeukatzen du. Teknika ez da berena, nik usten dut. Bueno, limoiak badakiguna da, hori ziur, Asiatik etorri ziela, arabiarrak sartu zituztela gero peninsulatik Europan, eta gaur egun mundu guztian erabiltzen den zitrikoa da, gehien erabiltzen dana. Gaina munduko hau, eta bitxia da, ze normalean olakotan munduko ekoizle handienak eta hitz egiten ditugunean fruta eta barazkien inguruan da, askotan izaten dira Txina, India eta olako tokiak, ez? Hemen munduko ekoizle handiena Europa da, zitrikoena, eta gainera gehiago da, hortik 60% Espainiako hegoaldean egiten da, mendebaldean ez. Espainiako hegoaldean ekoizten da, eta gehien erabiltzen da, asko konserbatzaile moduan, 350 erabiltzea baino hobea dela, 350 olakon bat uste dela. Eta gero, ontzeko, badakizueko oso gintzan, azala erabili aldugu, zukua erabili aldugu, arabiarrek egiten dute, holan gatzetan eta egiten dute, jartzen dute egun batzuk, eta ero egiten dute potuan, da egiten da holan hartzitu moduan, eta ero hori konserban izate dituzte, eta jaten dituzte bere hortan, limoiak pila bat, lehen klasiko handi bat, otarrainzkak egoten zienean jatetxetan, eskua garbitzeko, han egoten zen ura limoiarekin, Alemania eta Frantzia dira. Bida, nik esan ditut, baina pertsona bat baino gehiago ikusi dut nik, esan dezu hori edaten. Eskua garbitzeko limoia urakin zagoena, hartu eta barrera. Baina bakizu igual nungoa zen. Nungoa. Munduko, Europako ekoizle handiena limoia hartzen dira frantziarrak eta alemaniarrak. Eta ez dute erabiltzen guk erabiltzen dugu moduan, ez da freskagarri bati holan azala jartzeko, ero gozo giltzak hau. Han, zu frantziara joten bazarenean, ura eskatzen duzunean, ez da izaten beti edalontzi bat gero limoi xerra batekin. Beti da holan, eta alemaniarren 80% ez du imaginatzen ura eratea limoi xerra gabe. Osea, ura eratera doazenean... Baina gustatzen zaire bai asko. Ura limoi xerra horrekin? Beraiek ura eratera doazenean, ohitura hartzen dute, daukate, xerra bat moztu,
sartu, eta ia da ikutu bat ematen diola, ez da esageratua, baina bai, badauka bere, eta beraientzako nahi eta nahi esko zerbait da, eta zuek ohitura baldin badaukazu, eta Frantzian ura eskatzen baduzue, beti bidaliko jarriko izuete edalontzi bat, limoiarekin, gero nobera kendu alduela, nahi izan eskero, ero ez, baina limoi urarekin klasiko handi bat. Eske nahi ura ez zait asko gustatzen, ez da zuri pasatzen zaizun, baina eta gaina ingurun dauzketen lagun bat hori ere, ura ez dakit, ez zait. Ura bakarrik, Ura bakarrik. Hori, nire osabak. Limoi pixka batekin, bida, bintzat, hobeto sartuko zen. Nire osabak esate zen, urak tristura emate zabeldian, tristura emate claro. Claro, beste gauza batzuk igual, hobeto. Baina egia da, edan behar dela, edan behar da. Ni behartu iten naiz, bai. A ber, nik ez dut esaten, ibili behar da nik beste batzuk ibiltzen dira moduan, egun guztia eskubun botella daukatela, hori ere ez. Baina ura bai, baki 2 litro ero ur eran behar ditula eguna, eta ez dela izan behar bakarrik ur moduan, salda bat hartzen dugunean, sopa bat hartzen dugunean, kafe hartzen dugunean, hor ere ura hartzen ari gara. Ez garela erotu behar. Bida, Zigor, hemen dazket limoi arraspadurak eta limoi zukua. Beste aldetik, hemen dauket azukrea, gorringoakin, ja zurituta, ikusi nola aldatu dan kolorea, eta ingo detena da, honea barroa sartu. Honekin ingo deguna izango da, gure limoizko krema. Orduan gero, honekin eta esnegain arrotuarekin ingo dugu gure musa. Badakizu, gozo gintzen zein dan osagairik merkeena? Eta musak dauka. Gelatina? Ez. Da, bida, duela gutxi entzun nuen. Bueno, nik azukre esan behar nuen. Azukria, baina ez, da, aizea. Aizea, musa egiterakoan eta esnegaina arrotzerakoan guk aizea sartzen dugu. Eta hori osagai bezala hartzen dugu, ze egiten da, ia bikoiztu, ez da? Orduan, volumena bikoiztu, eta horregatik esaten dugu osagairik merkeena aizea. Igual osagai bezala ez duzu osagai moduan ez, baina nahi eta nahi ez, mus batean zer imaginatzen du, mus bat, txokolate mus batean hartzen dugunean, bueno, hor burbuiak ero arrotuta dagoen zerbait oso harina dala, ez da risotto baten, guztiz beste aldea, ez da zerbait aizetxoa dena, eta bueno, guk gaur, kasu honetan, esnegainarekin sartuko diozu horra izea, baina hemen gero inalko luke baita ere, zuringoak hartu, arrautza gorringoak erabili dituzun hortan ez, hartu eta zuringoak arrotu, eta horrekin ere sartu. Merenge moduko batekin egin daiteke ere, bai. Era asko daude mus bat egiteko. Orain berrize barrura sartu dut, su baxuan pixkanaka moitzen joango naiz, gure krema egin arte. Orduan ikusiko dut pixkanaka nola di joan tekstura aldatzen, eta gero hori bai esnegainarekin nahastu aurretik, gure musa egiteko pixka bat oztu egin behar du. Ze bestela beroaren bitartez, esnegaina arrotzez utziko luke eta haizea pixka bat joan egingo zen eta ez zitzaiguke geratuko nahiko genuken bezala. Eta hemen beroa daunen gero gelatina hidratatua sartu. Hori da, orduan, hemen gelatina horria dauzkat, ur hotza egon behar du, eta hemen ingo detena da, hemen barruan sartu, hidratatu, eta gero gure gelatinak kremara sartu. Oso, ondo. Honek egingo du ondoren musa hozten zaigunean, hobeto mantenduko zaigu, gorra mantenduko zaigu, eta hozgailuan ere, hortxe formarekin geratuko zaigu, eta gaina ura xurgatzen du, eta ez da musak ez du urik ateratzen, eta horretarako ere laguntzen dio gelatinak. Hau, eta gero ez pentsa, ez tala gauza batzu esatu, gehiago botako dio eta gehiago botatzen bai diozuek, gero frontenizean jolastu alduzu horrekin, inalduzuelako limoizko pelotatxo bat, eta niri hori agarra-garrarekin gertatu zitzai. Aurreneko aldia agarra-garra erabili nola, txorienen ingen nituen. Bazpare ez, pixka bat gehiago, bazpare. Bai, eta, bueno, esan, enuena nahi zan, gominola batzuk ingen nituen, laranja gominola batzuk, eta enuela nahi, gero, moldetik ateratzean, nahi nuen trinkoak geratzea, eta ez bigun, ez inataratzea. Claro, atea nuen, benetan botea ematen zutela. Bai, ez da, bote eta dana. Pain, da esan. Bai. Agarra-garrak hori dauka, azkenean, bueno, agarra-garra ero gelatina. Xantana eta pillo bat daude ezberdinak. Hor, gaztatarta, lehen gaztatarta gaur egun egia da, famatua da labean indako, baina ni sukaldaritzen hasi nintzenean,
labeko gaztatarta oso toki gutxitan egiten zen, oso gutxi. Beti dana zien gaztatarta hotza. Zeinak eramaten zuen gazta krematxua, esne gaina, eta oinarria izaten zen gaieta duna, betikoa. Hor zeuden gaztatarta batzuk, gelatina pila botatzen ziotenak, eta bai, mosteko eta gozada bazan, eta hura, ikusgarri geratzen zen. Baina jateko garaian, nik beti izaten dut hor, aukera nahiago tarta bat, bai, mosten duzunan da holan pixkat erortzen doana, jateko beti irala asko xamurragoa, mosten duzuna bat, trinko-trinkoa dela, gelatina pila. Eta gaur egun Instagramerako eta horrela pixka bat ateratzen daren, apurtu inbehar da. Bai. Hori, holan da, apurtu inbehar da, eta hori. Eta teksturak laguntzen du, bai. Bida, ikusi, nik ja hemen krema inda dauket, nire gelatina horriak ere ja hidratatuta dauzket, orduan honi ura ondo kendu behar zaio, eta hemen, ja, barrura. Honek krema dauken beroarekin ja gure gelatina horriak urtu egingo dira, ondo nahastuko dira, eta prest. Orduan, esan bezala honekin, eta hemen daukadan urrotzarekin, hori ostutzeko erabiliko zola. Ostutzeko erabiliko dut. Orduan, pasako dut krema bol batera, eta bola gainean jarriko dut. Eta orduan ekingo du krema hau oztu. Bestela etxean, oskaiura sartu, hori da. Eta itxoin pixkat. Hori da. Ez du oso hotza egon behar, ez da beroa ere. Hotza balin badago ez da ondo nahastuko esne gainarekin, orduan egon behar du 40-35 gradutan. Garrantzitsua temperatura horretan egoteko, ondo nahastu ahal izateko. Hor, 34 ostuko bain du gehiegi igual, ez? Ere, balioko luke. 30, 35, baino tarte horretan egon behar, hori bai. Ze gehiago ozte balin badezu, azkenen ez da... Gelatina ingo dena, gogortu ingo da, gelatina, ez? Orduan ez digutziko horren azten. Hori da, orduan hemen txorrela jarriko dut, eta ozten jarriko dut. Oso, ondo. Petxo, lehenko azten komentatu zenigun nola baratza hartu zuen kuadriako batzuen artean. Eta, limoi ondoa sartu alduzu, Euskal Herrian, gure amak limoi ondo bida euska, eta limoi pila bat emate dituzte. Egia da, goratzen ez, hirugarren urtean hasiziala emoten, hasieran gaina, gutxi ematen zitu, noski, lehena gaina zien azal pila bat eta zukua ia ezer, bizkotxua egiteko zoragarriak, hau da, azala zoragarria zan, eta gaur egun, ja, ez dakit, limoi ondo batek urtean 200 kilo ematera iritsi alda, orduan badira, zagarrondoak ematen dituzte 210 kilo eta 200 kilo bitartean urtean. Txora, hortik internetetik gata ditut, gero hemen, ez da, bertako sagaztitan da zer izaten dan. Baina limoi ondoak, 200 kilo ematera iristen diela, eta gure amanak ez da 200 emate ditu, baina pila bat ematen dituela. Eta hori badakitoin irakurri du barietate ezberdina duela. Eta daude batzuk arantza dauzkala. Gure amana dauzka arantza batzuk, limoia jasatzera jutia da, ez da, armadura jarri behar dan. Baina zigor handik ateratzen da beti, traskilla hauta, hau da, beti bizala markakin, zigor, klasiko handia, zigor markarik ez paduka, ez da zigor. Orduan, pauzka. Horrengorako ekarri behar ditxezuen limoiakona, ez da? Eta zigorren limoiarekin egindako, mus bat. Kasu honetan, esan dizueten bezala, hau musantzako erabiliko dugu, baina hau xebera erabili dezakegu, lemon pie bat egiteko adibidez. Hau da, tartaleta baten bete limoizko krema honekin, eta gainetik merengea ipini, eta hori dadizko ez du, lemon pie bat adibidez. Orduan, krema hau badazke, erabilera asko. Eta orain esne gaina arrotuko da. Bale. Eta zeraitik ez duzu asmatzen, hau inok segure zaiola okurritu, mandarina pie. Mandarina. Hori ez da existituko. Osa, oin segur... existitzen da. Nik usten dut, gaur egun danatatikan existitzen da. Egongo da jendia, auskalo, ziur badaula jendia, mandarina turroia iten duela eta dena. Izen horrekin ez dakit existitzen den, hori bai. Mandarina pai. Eta mandarina turroia, zein otu zaio hori? Hori bai. Duela 25 urte, norbaiti. Ostia, lehengunean hitz egiten hon ginen, da, nik ezautu nuen, mandarina turroia, hauena, eta 25 urte dauzka. 25 urte. Ia zu baino zarrago. Ia. Enpresak 75 urte bete zituenean, orduan sortu den duen mandarina turroia, baina ni noskien naiz gogoratzen, nik ze izango nituen hor. 4 urte. Bueno, eta zigor remendaket ja esne gaina, oin egin behar dena da arrotu esan bezala. Eskuz ez? Eskuz ez, makinaren bitartze, zigor. Gazte hauek, baina, zuk
guk osteleritzan goratzen naiz, Bai. oskailuan sartzen ginela, arrotzera, ze hotza behar zan, Bai. eta bizkotxoak egiteko, plantxan onduan, sukaldean egiten genuen, izerdi patzetan, eta horrela eskuz arrotzen genituen, gaina goratzen naiz, claro, lehioak osteleritza eskolan ematen da jaten, 7-8 pertsona izan, hogeia hori ematen zaiz. Hoi danak esku zarratuta? Danak esku zarrotzen zen, lehengo erara, eta guk esan, baina ez dauka zentzurik. Gaur egun gozo... Hori da, matematika kalkulagailua erabili gabe bezala, ez? Hori da, eta zu zein zen, matematika kalkulagailuak? Dana. Ostra, gu dana... Leno. Bueno, limoi ondoen inguruen esateko, bakarrik, 5 metro hartzen dituzte alturan, gero, egurra, nik enekien, egurra zurgintzarako oso interesgarria den egur bada. Egia da, ez daukala, enborra estua da, ez dauka enborra handirik. Baina, bueno, oso egur ona ematen duela, eta zainduz gero, ero toki honian, ero gustora badau, 50 urte bizitzera iritsi aldala. Eta gaur egun gero eta ohikoa da, limoi ondoa jendeak askok etxian ere izate dituzte lorontzitan, holako limoi ondo txikitxoak, egia da, etxian izateko, Jacuzzi. Nola dago ez zuai txikitxek? Bonsai. Jacuzzi, bonsai. Herri alde antzeklotik. Japoniarretik datorren izen bada, bueno, ez? Bonsai itxura daukidela. Eta hori, txikitxoak, ematen zituten limoi txikitxoak, eta bueno, etxian baukazu, behintzat, ura limoiarekin hartzeko aukera. Oso, bueno, esan beharra dago hemen hau itzaliko dut, ze kriston soinua ateratzen du, esnegaina ondo arrotzerako garaian, edo mus bat egin nahi dugunean, ez du oso arrotuta egon behar, ez du oso... Erdi arrotua, ez? Hori da, pixkatin behar dugu. Esaten dugun bezala, erdi arrotuta, deitzen zaio. Eta bestela, ni badakit hor bestaldean, basado detela, friki batzuk, txorieneko txikiari kasu egiten diozuenak, eta olentzerotako eskatu duzuenak sifoi bat. Bueno, sifoiarekin guzti hau ez duzu behar duzuena da, bai, nasketa eta hori antzera, baina gero arrotzeko garaian izango zen, esne gaina horra bota, gero iragazi sifoira pasadana, eta ja sifoiak egitea dizue, gainerako lan guztia sifoiak ingo dizu. Orduan, bueno, beste aukera bat daukazuena. Eta txien bat duzu erabili. Mendikan ja hotzetikan atera dut. Beste gorputz bat dauka horrek, Beste gorputz bat dauke, beste tekstura bat dauke. Hemen ikusten duzu esne gaina ere ez dagoela oso arratuta, baizik eta erdi arrotuta. Eta horrein behar detena da, pixkanaka, mingai baten laguntzaz, nahastu. Nekin ja amaitu dut. Oso ondo, eta poliki, ez? Eta hori da, pixkanaka. Oso ondo. Bueno, hau aipatuta, limoiak eta Euskal Herrian, pixkanaka proiektu berriak hasi dira sortzen, hemen daukagu Garatemendi kolektiboa, eta hori daude Gipuzkoako Getarian, eta egia da ez dakit zer daukan Getariak eta inguru horrek, ze egia da nik hemen Euskal Herriko lehen aguakateak ezagutu nituenean, Getarikoa dira, eta badakigu Getarian aguakateak eta desenteko izten direnak, eta hemen, hauek hasi dira oin limoi ondoak eta sartzen, eta berarekin lan pixkat egiten. Ze egia da Euskal Herrian, negu aldean behintzat fruta kontuak eta frutarbolana eta ez da oia ezer, ez? Eta frutakin hemen behintzat iparre Euskal Herrian. Hor, Nafarroan da hegoaldean da, frutarbolak eta gehiago ikusten dira, eta frutara dedikatzen diren eta enpresak badaude. Baina hemen goikaldean, esan dezu hemen kostalde inguruan, badaude sagaztiak eta dauzkatenak, baina horiek, esan dezagun, denak daude bideratu da sagardoa itera. Eta gero baita txakolinakin, matza daukatenak eta txakolinera, baina fruta bezala jateko... Nondik ekartzen dute normalean? Zein? Fruita guztia eta horrela... Kapoti. Guk zorionez hor, Espainiako hegoaldetik ekartzen dizkiute, ez da horren urruti, baina gu Hego Afrikan izan ginen Txiloeko bidai batean, eta guk Euskal Herrian udan jaten ditugun laranjak, Hego Afrikatik etortzen dira itxasontzian 3 aste. Tardatuz. Hau da, 3 aste behar baitu itxasontzian Hego Afrikatik hona iristen, eta gero hemen frutadendan gutxienez hilabete egon behar bada, kontutan euki nos jaso dituzte laraino horiek. Laraino horiek jaso dituzte, bere puntu heldua baino, hilabete bat gutxienez lehenago, eta gero, ziur zerbait ez da, gazen baten erolako
kamera berezi batzuetan, baina oskailu berezietan eta ekartzen dituzte, eta horiek guk udan jaten ditu. Eta laranja jateko sasoia orain da. Arrazoi. Bueno, hementxe ja musanik prest daukat, ikusi dezu ze tekstura dauken. Enbidoa botatzeko modu. Hori da. Eta hau ja, hemen prest daukagu, gero ja plateratu egingo dut, eta bitarteanik egingo dutena izango da gure konpota. Horretarako, behar dituguna, gure osagaiak, abiak, bai, azukre pixka bat, eta ura. Ura. Hemen beste konpotaren batero, Armitz, nahi esan, limoiarekin egia da, abiak eta jotzen dutela eta holako, baina... Adibide bada, baina esan bezala. Ez tozuela, holan kombinazio egin duzu? Bai, gustatu zaidalako, ikusi dalako eta ondo geltzen dalako, baina hori mugurdiarekin berdin, marrubiekin berdin, edo zein frutarekin egin daiteke. Eta limoizuku pixka bat botako diot, eta honekin, behar deguna da, pixkanaka, sutan utzi, eta karamelizatzen joango da, eta gure konpota egiten joango da. Orduan, hori txoitia falta zego? Hori da. Bale, nik budaren limoia, eskuaren inguruan itzen naiz, zuk ezautzen alduzu limoia hau? Bai, ikusita dauket, ez dut inoiz erabili, baina ezagutzen dut. Bueno, hemen getarian asmoa daukate sartzeko, eta nire holan ikusita, Jack Sparrow, zuge, piratak, hor nola zegoen olagarroa. Horren antzez aldi zu hartzen. Bai. Takit, ikusi zazu hori, Karibeko pirataketan agertzen da olako olagarro bat, gaiztua, pirata da. Gaiztua zan bai. Euskal olak, antzekoa, honen antzekoa. Gu ontsi gatoz. Bueno, ikusten dezu ez da, ja hueltan gea, ze 5-10 minutu egon da, gutxixio, bia. Nola gelitu zaigun, gure konpota, kriston kolorea askatu du. Bai, ez da behar, jente batzuk egia da, segun ze fruta dan, denbora geixo ero behar du, baina pixka fruta piuna dagoenean da, erabat desegitean niri ez zai gustatzen, sagar konpota egiten duanean da, gustatzen zaizi pusketak eta ikustean, bai. Pigune egotea, baina pusketak ikustea. Ja prest, gure konpota prest, gure limoizko musa ja ere prest, ordu ningo detena da, musa errexago lantzeko gure hanga batian sartu, bai? Eta horrekin apaina baita, honekin apaindu, hori da. Nik askar proiektu poli bat eta gaina hor egiten dute Marokoko hego-mendebaldean, hor basama hortuak Atlantikoarekin batzen den tokian, handaukate sistema bat jarri dute, dira, sare mota batzuk eroan, gora mendirik askoetan eta lainoetan etortzen den ura, karo, sare horietan geratzen da, hori plastikoan da gertatzen da. Eta ero, ur hori kondentzatu eta odi batzuen bitartez bildu egiten dute. Eta segun ze milaka litro batzera heltzen die egunean. Gu, Kanaria uharteetan, hor badago hango garagardo upateki bat deitzen dena jaira. Eta jaira nahi du esan hauntz eroa. Hauntz hartalde guztietan dago hauntz bat dala bere kontura dabilena kasurik ez dira nahiken. Hor Kanarietan jaira deitzen diote. Han daukate garagardo bat, badaukate sistema hau Kanaria uhartetan baita lainoen ura hartzeko, ez? Orduan egiten dute, jartzen dituzte dirolako sare modu batzuk, lainoa pasatzen dira handik, eta ura bota beharrean, ura geratu egiten da sarean. Eta erorik da, pixuagatik, berantzen hortzen da, deposito batzu dauzkate, eta ur horrekin egiten dute bertako garagardo berezi bat. Gainera ditu diote Atlantiko lainoen garagardoa, erolako zerbait deitu diote. Eta proiektu oso polita da, eta bintzat, Afrikan eta euri gutxi egiten duen tokietan, lortzen badute, ur pixka lortzea, inungo bombarik ez dute behar, ez dute lur azpitik atara behar. Inbertsio oso txikia da, politia dana, eta nik lotu dizuet garagardo honekin, gu upategi hortan egon ginela, eta beraiek ere proiektu hori zeukaten nola ateratzen zuten ura hortik, eta proiektu politia. Ze garagardoan garrantzitsuena esaten dute ura dela, eta horien ura beraiena da bakarra. Hori ez dago inoen. Sistema ona. Bai. Hementxe gure gaurko postra ikusten duzue, eta orain momentua, utzin dut alde batetik eta bestetika, alde gu gainetikan bota, noski, baina igual norbait gustatzen zaio, ez zaio gustatzen, bakoitzak aukeratzen du, zenbat bota, zenbat ez, zenbat hartu. Hemen politia izaten da bestela ez bi geruzak ustea, bat azpian, erogoian. Eta besteak oran. Baina, holan ere... Hola xe gelitu da.
Bueno. Hau nola jango du? Koiara batekin, ezta? Bai, baina Koiara horrena txiki batekin. bat eta bat. Bat eta bat. Ja, ni lehen da bizi. Zikindu nahi, no? Baina, ez teatu. A ber. Ostia, zeina dau? Limoia? Ez. Oso Ona da. Gaina azukrea da, desente azukrea dauke, eta... Baina ez da nabaritzen da gehiagia, ez? Ez. Limoiarekin ondo gelditzen da, ze egia da, ez bali maluke azukrerik geldituko da litzake oso mikatza, baina azukre puntu honekin ondo gelditzen da. Nik gauzak honek ditut. Bat eta bat. Nahi alduzu pixka botatzea? Egia da udarako edo, ez udarako bakarrik, baizik eta beste egun baterako ere. Mixa hobeto. Mixa hobeto. Oso ondo, Biak bikain gatzen dira, Oso ondo ustartzen dute. Erra. Egia da horrela ere aprobetxatu daitekeela, gero igual mermela balma daukezu, igual tostada batzuntako, gozaltzeko, bueno, beste aukera bat, eta badaukezu gozaria eta postrea. Eta, hau esan da, ni mokadu erraz bat erakutziko dizuet, sagarrakin eta ostorearekin inda. Eta saioaren hasieran, esan dizudan moduan, 3 osagai nagusi dauzkagu. Sagarrak, ostorea, eta gero kanela. Azukrea, marmelada dauka, baina saboreak gehien bat zena izango dute. Bueno, kanelak eta emango diona, eta kurruskari puntua gure ostoreak emango diona, eta, nola ez, sagarra, gozotasuna, eta gure ikutua emango diote. Eta egiteko modua super arrasa. Sagarrak zerretan moztu, bihotza kendu eta kanela eta azukretik pasako ditu. Ostorea laukitan moztu, gero sagarra gainean jarri, lore moduan bildu, marmelada erdian jarri eta 200 gradutara 20 minutuz labean erre. Atera eta gozatu. Orduan, ezer baino lehen, sagarrak nundik, hautzestatu behar ditu gero, azukria eta kanela. Kanela dutza botako ditu, hemen, nahi beste, zuek ikusi, zenba nahi duzuen. Eta lorea deitu diot, eta egia hemen txorienen, lehen urteetan, oindala 8 urte ero ingen ditu nolako lore batzuko lan bildu iten dela, eta oso larrosa baten itxura dauka. Nik honi lorea deitu dira, baina gehiago dauka eguzki lorean itxura, bere marko eta guzti, holako kuadruan jartzeko, lore batena baino. Baina, ikusiko zu, hemen, atzamar baten lodieran moztuko ditugu, sagarrak, gero, hasiak kenduko izkigu olako, izaten mazu pastak eta mozteko, ero bestela bihotza kentzeko, sagarrai kentzeko gailuarekin, eta ingo dituguna da, gero pasatuko ditugu azukretik eta kanelatik hemen, ondo pasatuko ditugu. Eta gero erakutziko dizuet, ostorea nola moztu behar den eta nola montatu behar den. Egia esan ez dauka misterio handirik, hasierakoa ikusiko zuen, arraro ematen du, baina gero erzer zeiten da. Horda, ni, Armintz, hauei, bihotza kentzen noa, ondo. Zuri, nire lankide kendu zindi dana, hauei bintzat. Bueno, Zigor, egin behar duzun sagartarta hau, ja badakizue, sagartarta klasiko baten, esan genezake berrikuntza bezala dela, batez ere irudi aldetik, itxura aldetikan ezberdina delako, ezta? Baina jatorria sagartartak non dauka? Esaten da normalian Frantziatik datorrela. Eta sagartarta honek dazken 2 osagai nagusi dira, batetikan sagarra eta bestetikan ostorea, ezta? Eta ostorea, nondik dator ostorea? Esaten da Arabiatik datorrela, ostoria, eta badaude, froga deixenten, non ikusten den, greziarrak eta erromatarrak ere, beraien ostoreak egiten zituzten, bere garaian. Eta 1300 eta 1100ko gutun batean azaldu zen ostorearen errezeta. Eta Erdi Aroan islamiar sukaldaritzan ikusten da ere beraiek errezeta batean ostorea eztiarekin egiten zituztela. Ez zen gaur egun ezagutzen duguna bezalaxe, baina antzekotasun ugari azaltzen dira, ezta? Orduan ikusten da eboluzio bat ostorean egon dela.
gaur egun ezagutzen dugun arte. Eta beste batzuek ordea esaten dute, Feuillet izan zela honen sortzailea. Gainera usten dut hemen hitzein duzuela zerbait horri buruz, ze berari atxikitzen zaio palmera edo gaur egun ezagutzen dugun ostore palmera hori. Bai, ez? Bai, guk hemen hitz egin duen, nola, lehenengo ostoreak eta izan zen, azkenean, okin batekin lanien ari zala, berak izuela ogim ore bateri, gurina sartu, baina gurina sartu eta ez, bueltak eta zizkion emon zuek ematen dizkizuna. Eta dena atera zen, baina, hortik bueltak hasi zen, eta gero egin zuena zen, bueltak ezberdinak eman, gero geruza horiek geratzeko, eta legamiak enduzia. Ze azkenean, ostoreak ez dara legamirik, ez? Ez, daude bi aukera, hori da. Kroasanak eta horrek bai, hori da. Orduan daude, ezagutzen ditugun bi ostore, esan genezake, gaur erabiliko duguna, ez daukana ez lebadurarik, eta beste bat baduena. Hau da, kruasanak, boieria guztia, atzitu egiten den boieria guzti horrek, noski behar du. Gainera horrek badauka normalean, esne hautsa eta beste osagai eztia ere normalean izaten du, baino bi errezeta ezberdin dira, nahiko antzekoak ikusterako garaian, ze biak xafla ezberdinen bitartez osaturik dago, hori da, geruza ezberdinez, baino ezberdina dira, bat hartzitu egiten da, bestea ez, hau gelditzen da, kurruskariago bezalaxe, bestea baino, eta bakoitza erabiltzen da gauza ezberdin baterako. Normalean, sagar tartatan erabiltzen dana, izaten da gaur egiten ari garen honako hau. Napolitanatan dagoena eta croissana horrean tzekoak dira... Bai, berdina dira, Berdina dira. Berdina bati txokolatea barruan zatzen. Hori da, eta forma adibidez. Kruasan bat egiterako garaian, lauki zuzen bezala mozten dugu, eta nahi bali duzuk txokolatezko kruasan bat ere, bertan sartu dezakezu. Hori gero, buelta edo biribilak ematen zaizkio, kruasan forma izan arte, eta napolitanaren kasuan, lauki zuzen bat mozten da. Baina horrea berdina da. Eta horrekin egin ditzazkezu milaka forma eta gaur egun gainera teknika ezberdin asko daude non mozten dan xafla fina gainean jartzen da eta gero laberatzerakoan ikusten ditzezu xafla edo xerra guztiak gainetikan. Orduan gaur egun ja teknika berriak daude, baino orea edo teknika izaten da berdina. Moztu kontuak aipatu ituzun nontan, ni hemen azalduko izuen nola moztua da, beira. Luis, hartu hemen, lehenko, azten gara mozten, eta erdiraino mozten dugu. Tarte bat utzi, berriro mozten hasi, hemen, moztu erdiraino. Ez moztu, iskinan kurba eman, eta ez moztu. Moztu berriro, iskinan kurba eman, ez moztu, eta hemen, hau, batuko dugu honekin. Orduan, oin, ingo itxuguna da, gure zagarrak, holan, azukretik eta kanelatik ondo pasa, ondo guzti, eta ingo duguna hartuko du iskina hauetako bakoitza, tira ingo diogu, hemen dikolan, pixkat, tira luzatu, eta erdira. Tak, hor, zapaldu pixkat. Hartu hemendik, tira, erdira. Orduan hemen ez dago moztuta, eta ondo geratzen da. Geratuko da dana pieza bat bezala. Pieza batean, eta gero hemen erdian marmelada botako jo. Guk kasu honetan, holako musikal marmelada hartu dut, baina zuek gustoko marmelada. Egi esan nik, zagarrarekin eta marrubi marmelada, eniuk, ez zait dutzen, hori alberri txikona, aranan holako marmelada bat. Lehen egin duguna ere balioko luke, ez da? Bai, bueno, ez dakit, bai. Ni horrela ikuste duzu, takit, lorea. Gero ikusiko zuen labetik atatzean, nola? Oso politxak gelitzen dira. Eta, bueno, ni esan nahiko nuke ere, ostorearekin lan egiten duzunean, kontu zandiz ibili behar da, ze egia da, ia erdia gurina dela. Zer gertatzen da gurinarekin, beroarekin, berotu egiten da noski, eta urtu egiten da. Orduan, lan egiteko eta horrela oso zaila da. Beraz,
izozgailutikan, ni normalen izozgailun sartzen dut pixka bat, temperatura oraindikan eta gehiago jeisteko eta errexago lan egiteko. Orduan, lana errexago egiten da, ze igual 2 edo 3 egin behar balin badituzu bakarrik, hozgailutikan atera eta momentu batean egite balin bada, denbora ematen dizu, baino imaginatu 50 pertsonantzako edo gehiontzako egin behar duzula, eta momentuan ateratzen balin baduzu dena, noski, hori berotu egiten da, eta dena lantzeko ikusiko duzuen nola dena itxatxita geldituko zaizuen behatzetan, eta zailagoa da. Baina gaur egun etxean inork egiten aldu. Nahi du esan, zuek jatetxei eta ornituko diezu, ostorea gordina saltzen diezu. Baita. Eskatu eskero, ez? Bai. Nik beti esaten dut, gomendatzen dut normalean, ostorea gordinik dagoenean izozgailuan gorde. Izozgailuan gordu, hori da, izoztuta beberena. Eta gero, lan egin egoen baduzu, pasa hozgailura eta 2 gradutan edo dagoenean, orduan landu. Lantzeko eta errexagoa dalako. Eta zigor, badakizu, azaroan, Tolosa gozua ospatzen da Tolosan, eta bertan urtero betetzen da lehiaketa bat. Zena? Sagar-tartaren lehiaketa. Eta bertan epaimai bezala gaude ni, gaude Elena Arzak, Eba Arginano eta ni. Eta erabakitzen dugu zeinek egiten duen sagar-tartarik oberena, Tolosan herri mailan eta herriko jendiak hartzen du parte, eta... Zenbat aurkezten dira? Aurkezten dira, 25. Ostra, badira, bai, jendia animatzen da, eta beti galdetzen dira, ze izan behar du sagar-tarta batek, ona izateko edo ondo egoteko. Eta nik beti izaten dut, Oberena, eta zailena izaten dana da normalean, oinarria izan dezake pasta brisa bat, edo izan dezake ostoria. Ondo egosita egotea. Batzuk gordinak eta, askotan gordinak, ze gertatzen da, ostorea, sagarra batera laberatzen balin badegu, Ezetasuna dauka, hori da, ezetasuna dauka, sagarraia inda gelditzen da, eta ostorea normalean gordinik gelditzen da. Orduan, oberena izaten da, lehen da bizi ostorea laberatu, 10 minutu, erdi eginda utzi, eta ondoren jarri gainetikan sagarrak, laberatu, eta amaitu mermeladarekin, eta askoa egiten dira ere, krema batekin, ondoren jartzen zaio bere. Eta sagarra fin ero loditxu moztuta? Bueno, nahi gustatzen zaite, kozkaitia eta sagar hori, ahoan nabaritzea. Ja. Bueno, guk honi kozkain behar dugu, nik egia esan niko argi geratu zaizu, Nola egin behar da? Hone kontua da, labera joan behar dela, 200 gradutara, 20 minutu. Eta emaitza, imaginatuko duzuen moduan, inda daukat. Naiz hau ina, hasiko hemen, lehen sartu dio batzuk, Hala. Eta hau da emaitza. Azkenian, horrela geratzen dira, egia da gero irekiten dela pixat ostore, eta, gu, egon gara esaten, horrela ere, artistikoa bada holan. Eta bitu hau kuadro moduan jarri alduzu holan, ero peiotza, ero lorea, danetako bali. Zebat irauko luke, hone? Gutxi ze jendiak hartungo luke. Kalera urten orduko, janda. Seguro. Eta hau, aurkeztuko dugu, bi jarriko ditu, bakoitza bat jateko. Hau. Eta, hau, politena gero argazkirako itxusina zuketan egan. Segurua ononak emodiala, bela. Ez da, misterio. Baina goixuak egoten dia beti. Lagunok, hau da, gure sagar eta ostore lorea. Eman, hartu. Hau eskuekin ez da? Bai, mesedez. Gaina epela dau. Hori politiko da. Oberua dau, bai. Ostorea pixkat epela jatia hobeto da, ez? Ni holan, zaizu uste, ni hotza, gauzatzuk hotzak... Egia da. Bueno, a ver. Ez. Epaimaik idea zara. Bota puntuazioa. Zeitan behar, zorrotza izan behar dut, edo... Zorrotza, ez beti da egia esan. Ja, regetoia gustatzen zaizun esaniaz, ordo, ina berri. Atzo zu sartu zinean egin, ni gaur sartuko nahi. Nei, sagarra gustatzen zaik gehiago, mikat puntua izatea. Eta sagarra gozo bat erabiltzen bali bada, behintzat
igual limoi puntxu bat eman, edo nahi Bale, oso ondo. zitiko hori gustatzen zait. Bestela, oso ona. Apuntatu, Daki nahi kasu inberzaio. Niri, bueno, nahi kasuik ez, ba. Bai. Lagunok, honekin astelena inauguratutzat ematen dugu, eta Hori astea da. ere, eta bihar, zetorri. Hor. Agor!